Dantzariako taile juntan, mailu ukaldiak dira nagusi. Gazte hauek, baserri berri deitu proiektuan parte hartzeko hautatuak izan dira. Mugaz gaindiko formakuntza berri berria, zurgintza lana ikasteko, iparalde zoin egoaldeko ikaslei zuzendua. Pues, ganderazten egin joan dena teoria. Oi, angeluak, bistak, horako hauzek, eta... Aste honetan ja, pues, praktika. Moi, à la base, je suis charpentier de marine. J'avais envie de découvrir un peu le bâtiment, à part avoir fait que des bateaux. Et donc, ils m'avaient proposé cette formation. Je me suis dit, ouais, ça peut être une bonne idée. C'est un peu original, moins académique, on va dire. Ikasleek, pratikatuz ikasiko dute, formakuntza dantzariako etxe zahar hunen ondoan kokatua baita. Tomasenea deituriko baserriaren teilatua eta zurezko egitura ahaberritu beharko dituzte formatzailean laguntzarekin. Ingo dugu solairua eta berritu, eta gero ja, pixe bat teilatu eta hori landuko dugu. Helburua da gure ondarea berreskuratzea, ondare hori zaharra berritzea, ibeatzi jagete hon behar gehen barnean. Peio Martiko Rena Fundazioak bultzaturiko proiektua hainbat partaiderekin, ala nola Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Compagnon du Tour de France Federakuntza eta Mission Lokal egitura. Autu egina izan da, langabetuei eskaintzea formakuntza hori, beraz Euskadiko lau langabetu, Nafarroko lau langabetu, eta Lapordi Baxe Nafarro eta Sibiroko lau langabetuei, hori zen helburua, nahi izan dugulako albidetu nunbait, ibilbide profesional bat gauzatzea. Proiektuaren kostua batkakotz 8 milioi euro, erdia baino gehiago Europak diruztatzen duena, Poctefa laguntzaren baitan.